Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Badakizue egunero dantza eginez ematen diogula hasiera saioari, baina gaur pixka bat serioago jarriko gara. Gaur irailak 10 suizidioaren prebentziorako nazioarteko eguna da. 2003 geroztik ospatzen da egun hau. Arazoari arreta jartzeko, ari lotutako estigma murrizteko eta erakundeen gobernuen eta publikoaren artean kontzientzia sortzeko. Baina bereziki suizidioaren prebentzioa osasun publikoaren lehentasunetako bat dela eta kausa horrengatik heriotza tasak murrizteko premiazko neurriak behar direla gogorarazteko balio du egunak. Leporaino egotea ezin zaio leporatu ez, esaten du Olaia Intziartek. Eta egia da, isiltasun eta tabu ugari dago suizidio bidezko heriotzen inguruan. Baina datuak hortxe ditugu. Europar Batasunean gazteen arteko heriotza eragile nagusiena da suizidioa. Eustaten azken datuen arabera Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan 2024an suizidioagatik hildako pertsonen kopurua 171 izan zen. Nafarroan aldiz 58 pertsona hil ziren. Baina askoz gehiago dira saiakerak, hori ere kontutan hartzekoa da. Ez da gaixotasun bat, jokabide bat baizik, izozmendi baten punta. Datu bat emategatik suizidio arriskoan dauden 20 pertsona baino gehiago detektatzen ditu egunero Gipuzkoako osakidetzak. Kokatzen dira behar ditut zure hitzak, behar ditut zure hitzak. Baina badaude baliabideak. Tartean 2022an sortutako oraintsuko suizidio ahaleginaren kodea edo osak. Protokolo bat da, bere buruaz beste egiten saiatu ondoren osakidetzako ospitaleetan alta ematen dieten pertsonen osasun arreta eta segurtasuna hobetzeko helburua duena. Telefono zenbakiak gertu edukitzea ere garrantzizkoa da. Batetik 024 linea, deitu bizitzari izena duena. Suizidio jokabideari arreta jartzeari buruzkoa da, eguneko 24 orduetan martxan dagoena. Horaz gain, osasun aholkuaren doako telefonora ere dei dezakezu, 900-00-30-50. Osakidetzako erizaintza talde batek hartatuko zaitu eguneko 24 orduetan. Ipar Euskal Herrian 01-45-40-00 telefonora deitu dezakezue. Suizid ekute elkartearen telefonoa da, edo beraien webgunean arakatu. Eta Hego Euskal Herrian telefono dere La Esperantzara deitu dezakezue. 7-003-001-7. Besarkaden artean azkena, orduztik mina ere bihurtu duzu laskea. Orain bat gutxiago gara. Eta begira, pertsona maite baten suizidioak eragindako pertsonen elkarteak ere badaude. Biziraun edo besarkada abrazo, biek dituzte web orriak. Omeren arabera suizidio guztiak ezin dira eragotzi, baina gehienak bai. Arriskoa gutxitzeko neurri hauek proposatzen ditu. Hiltzeko bitartekoak eskuratzeko aukera murriztea, buru nahasmenduak dituzten pertsonak hartatzea, bereziki depresioa, alkoholismoa edota eskizofrenia pairatzen dutenak. Ahaleginen bat egin duten pazienteen jarraipena egitea, lehen mailako osasun arretako profesionalak prestatzea, eta komunikabideetan gaiaren inguruko tratamendu arduratsua sustatzea. Yeah.
Iraiaren 10 suizidioaren prebentziorako egunarekin bateginez, tamalez badugu aipatu beharreko heriotza bat egun honetan 2003ko Iraiaren 10ean Mexikon Lee Kyun-hae nekazari eta lider sindikalak bere buruaz beste egin baitzuen laban batekin. Munduko merkataritza erakundea Cancunen egiten ari zen batzar baten kanpoaldean izan zen, telebista kameren aurrean. Egun hartan 15.000 indigena laborari, arrantzale, sindikalista, landa eremuko emakumeen kolektibo zapatista eta lurrik gabeko pertsona inguruk manifestazio egin zuten Cancunen merkataritzako munduko erakundearen 5. ministro bileraren aurka. Lee Kyun-haek pankarta txiki bat zeraman. MMek nekazariak hiltzen ditu. Geroztik, egun hau munduko merkataritza erakundearen eta merkataritza askeko itunen aurkako eguna izendatu da. Tira, baina dena ez da tristura izango eta jendea zoriontzeko arrazoiak ere baditugu. Adibidez, gaurko egunez jaiozen Merche Rodríguez Serrano ez izenez Mari Mototx. Antzezlea eta paiazoa da Pirritx eta Porrotx paiazuekin batera diarduen laguna. Asko dira gaurko egunez jaiotakoak, Guy Ritchie, ingeles zinema zuzendari eta gidoilaria, Zahara, Espainia arraeslaria, Ryan Phillip, estatuar aktore eta ekoizlea, Alberto Núñez Feijóo, Alderdi Popularreko buruzagia. Eta gaurko egunez, jaio zen Lara Izagirre, bizkaitar gidoilari, zinema zuzendari eta ekoizlea. 2010ean Gariza Film ekoiztetxea sortu zuen eta harrezkero film laburrak, dokumentalak eta film luzeak idatzi. Zuzendu eta ekoiztu ditu, Un otoño sin Berlin edo Nora, adibidez. Zenbat eman dudan kanpora, zenbat eman dudan barrura. Horixe, egunero bezala triste eta pozik egoteko arrazoiak baditugula eta bien arteko oreka topatzen saiatuko gara irratsaio honetan kafea eta musikarekin. Jurgi egiza etorriko da gurera, azken lana ezagutzera, itsasontzi batean ibili da, denda efimero bat sortu du, eta gaur, hementxe izango dugu, gure elkarrezketa akustikoetan. Doinuetatik aratago tartera izango dugu, Gartxoton zainen gomendio musikalak ezagutzeko. Burning Man jaialdia ere ezagutuko dugu, Eneko Iturberen eskutik, Nevadako basamortuan egiten den jaialdia berezia da oso. Eta barrua goxatzeko albiste zerrenda osatu dizuet zen nahikoa da tristurarekin, Ba, entzuleok iraiak 10 ditu gaur eta asteazkena da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, Pablo Zurutu zaira astortza, egunon? Egunon! Eta zuekin entzuleok Goiuri Ezeizarandia, egunon? Egunon! Eta zuekin entzuleok izketan ari zaizuen hau gaur iraiak 10 ditu, goizake dagoeneko atzean utzi ditu goizeko 10 eta bigarren kafeak 1022 du. Gaur urrengo 2 orduetan gu hementsi izango gara, 3 zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri, bigarren kafean zarete, naiz irratien. Santanara, no ala
Santanara goiz-goizik egun ona atera da kaialdera noani aragia jalgitzen da itxasoko Ba, maite duten tarterekin abiatuko dugu gaurkoa ere, eduki mordoaztuekin elkar banatzeko, eta tira, ba, bixi-bixi egingo dugu gaurko tartea. Pablo Zurutuzan, zure maite dut zein da? Ba, beste bat duen, eta gaur ere, adultuko dut, azken momentuan, erabakiet gordetzeka nire maite dut aurrengo asterako, izan ere, maite dut, hemen Rondilla kalean dagoen bigarren kafeko estudioa. Oi, Zergatik? zergatik? Esango dezue. Bueno, bideoan sartzen bazarete, kontrolatuko zarete, hemen kamera batzu ditugula, Bai. eta ikusten duzue, hagan gaur ez, baina ikusi izan duzuen ere atzean hemen leiho bat, egoten da, Rondilla Bai. kalera begira. Nik ezagutzen ez nuen, urrengo kalea ere badugu beste aldean, Bai, Arozti eta kalea. hori da, Aroztegieta kalea, eta hor gure musikari guztiak etortzen direnean, tapatzen dugu normalean teloi batekin, baina Bai. gaur teloi hori irekita dago. eta beste Eta- kalea ikusten duzu. Lehenengo ikusi duzu? Bai, hori azteko, baina gainera, goiuriren atzean dago hori, eta nik goiuri begira nabil. Eta justo hemen sarreran gonden bitartean gaztetxo batzuk zeuden hor, lehioari begira, ba, ez dakit, 7 urteko 3 gazte egon dira flipatzen pixka, ostra, irrati bat dago hor, eta erbete, dantzan hasi gera. Oh. Eta hasi dira hirurak parrez pila bat zuten, espero. Ize jatorra, gaztetxoa. Eta hoxe, nire maite dut golko. Ba, ze polita. Pablo, ze polita, beretan zure maite duta asko gustatzen zait, ze gaina zer ikusia du nire maite dutarekin. Oto mesedez. Ba, aritu naiz egun hauetan autobusez gora eta bera joan Bernolako Donostiara ba, gauza batzuk egitera, eta orduan berresten dut zenbat maite dudan etxetik gertu lan egitea. Eta hori da nere maite duta. Hori da bizitza kalitatea, baina maila gorenera eraman da. noani Santanara bidean Ba, ni naiz asko luzatuko, baina atzo jakin genuen, bueno, Eusko Jaurlaritzak luzatu duela Atenti Electronic Monitoring izeneko teknologia bat Euskal gartzeletako presoak kontrolatzen laguntzen duen teknologia Israeldarra. 100.000 euro joango dira proiektu honetara, gero gure lehendakariari, Bingen Zupiriari edota Aburto jaunari kezkatzen diena gure manifestaldiak eta Espainiako buelta etetea izaten da. Luzeago hitz egingo dugu gai honen inguruan, ze genozidio bat ezin da salatu eta genozidioari dirua eman. Horrek zinismoa izena du, eta jakin ere badakigu gure politikari batzuk oso trebeak direla zinismoan, baina honek luze eta lasai aritzeko aitzakia emango digu. Bien bitartean, nire maite duteza, hauxe da. Baina gai lasaiagoekin egingo ditu urrengo minutuak, eta akaso parranda giroan ere, bai? Eneko Iturbe hementxe hurbilduko zaigu segituan eta. Goiuri, aseazkena dazuk, rabe giro daukozu gorputzen? Nik ez dut rabe giroa gorputzean. Inoiz. 1984ko urtarriaren 10ean jaio nintzenetik. Eta jaialdi goze zara? Begira, jaialdiak eta rabeak desberdindu egingo nituzke. Ba oso jaialdi berezi baten inguruan hitz egin behar dugu. Bueno, hitz egin behar digu Eneko Iturbek eta gurean da. Un batzuk hemen gure mikrofonotatik pasagabe. Eneko egunon eta ongit horri? Egunon. The Burning Man, horrelaxe Bai. aitortu diguzu izango dela urrengo minutetako gaia eta espazio eroxamarrau. Bai, Nevadako basamortuan urtean behin hiri bat altxatzen da utxetikan. Eta hiri hortan, Azabeteko hiri hortan, The Burning Man jaialdia egiten da, non sormena, askatasuna eta komunitatearen esperimentua garatzen diren. Bueno, Burning Man 1986an hasi izan, San Franciscoko hondartza batean, non Tarkovskiren Stalker filmaren jarraitzaile talde bat elkartu zen egurrezko panpin bat erretzeko. Eta, geroztikan, 10 milaka partaide egon dira jaialdi hau ospatzen,
eta mila behatzion da 91an Black Rock basamortura mugitu ziren, eta gaur egun hor jarraitzen dute hiria zerotik egiten, eta eraikitzen, eta, astebetez, jaialdi musika, ez musika bakarrikan, baita artea, sormena, eta jaialdi hori aurrera eramaten. Ze bitxia, seguro, orain joaten diren milaka pertsonek, ez? Geroz eta gehiago joaten balin badira, ez dakitela, batzuk ez dute jakingo ez da Tarkovski zein den, eta beste batzuk ez dutela jakingo, zergatik den Burning Man, horrelako jaialdek ez, horrelako festekin gertatzen da, ospakizunekin, hartzen dutenean dimentsio bat, ez dakizula ez da zergatik ospatzen duzun hori. Bueno, atzo aritu ginen ez, gure festen jatorriaren inguruan ere hausna hartzen, ikiri arterekin, eta bai, nik gero galdetzen diot brometan Imanol González Gurrutxagari bere lagun zinemagileekin dabilenean Tarkovski asko agertzen den, nik enuke baztertuko horrelakoren batean de Burning Manen bertsio euskaldun bat sortzea hemen Tarkovskiren jarraitzaien artean. Etzen nola deskartatuko Imanol Burning Manera joatea, hor Nevadako. Deskartatu enuke deskartatuko, kontua da urrun xamarra harrapatzen diola, eta bueno, festa... Jendia toki guztitzen. Pentsatzen dut. Bueno, aurten duela gutxi izan da gainera, guztu bukaren izaten da, ez? Bueno, beste jaialdi honen beste kuriosidadetako bada, 10 printzipio jarraitu behar diala. Ideia batzuk euki behituzu, bazuk jaialdi honetan parte hartzeko. Ebida, mitoaroan bezala, 10 arau zeuden, Aitziber Garmendiak izan zen. Dira, autoadierazpen erradikala, inklusioa, komunitatea, merkataritzari gabeko ekonomia, ingurumenarekiko errespetua, eta autosufizientzia erradikala. Hemen ez da dirurik erabiltzen, denea trukean eta oparietan oinarritzen da, eta hori esker, esperientzia honek parte hartzaile bakoitzaren sormena pizten eta garatzen laguntzen du. Sormen hori izan daiteke bai arte modun, eta gero baita ohitura edo tradizioa da jantzietan adieraztea sormen hori. Jantzi berexiak eta kuriosoak jazteituztelako, edo zuzenen batzuk ez dutelako jantzirik eramaten. Juri, da Met Gala luze eta erradikal bat. Onaino ondo, ez? Festa giroa... Bueno, nahiko esentzia hippiearen erreskate bat dago. Irurik ez, ingurumenarikiko errespetua, autosufizientzia erradikala. Hale, Inigo, jun prestatzen kartera. Dena ez da hain erraxa, ze Burning Manen basamortuan erdian egiten da, eta orduan 40 gradutik gorako temperaturak, hautsekaitzak, logistika komplexua, ze azkenenan kanpin dendatan eta loitezu, eta orduan eguneroko bizitzan ez da hain erraza. Eta gaina azken urteotan ingurumenan klima aldaketak ingatikan eta honeke eragin handiagoa du eta zailagoa da jaialdia egitea. Eta, astebetean eraikitako hiri hau, azken gauean heltzen da bere klimaxera, ze, egurrezko panpina erraldoi bat erretzen dute, deman izenekoa, eta, milaka pertsona biltzen dira gau ilun hontan, zerua argitzeko eta sua pizteko. Erritu honetan, Lamplighters izeneko parte hartzaileak daude, behaiek egiten dute, hauek dira farolero moduko batzuk, eta hauek bertako gainontzeko partaideak demanen eraikinera gidatzen dituzte, eta horretaz gain, egurrezko tenplu bat dago haren ondoan, eta hori ere erretzen dute. Eta orduan hor egiten da erritu moduko bat, eta honela, farolero hauek behaien martxa hasten dutenean, honako diskurtso hau egiten dute. Citizens of Black Rock City, we are your lamplighters. We have led this city without fail for 31 years. And tonight, we continue this sacred obligation. We bring you the 3 gifts. The first gift is illumination. The second gift is navigation. And the third gift is celebration. Black Rock City, these are your lamplighters. Lamplighters, let's
momentiko, Joe, bueno, ingelesa ulertzen ez duen norbait bali badago, bueno, egongo da, gure entzulen artean, esan du, emakume honek, bera lamplighter dela, eta 3 opari egitera Bai. datorrela, ez? Argitasuna, navigazioa eta ospakizuna. Hoi da, hoi diala, 3 ardatzak edo esango dugu, esperimentatzen dutenak, bertako parte hartzaileak. Eta, bueno, beste kuriositatetakoa da, hiriak goitik begiratuta, behin eraikitakoan, C letraren itxura hartzen du. Eta horre erdian dago zona sakratu bat, izena duna La Playa, eta zona hortan egiten da demanen erretzea, eta beste ekitaldi asko han egiten dira, DJ-ak, musika, kontzertu bereziak ere han dira. Zalantza bat sortu zait, aipatu dituzun 10 printzipioetan bazeon ingurumenarekiko errespetua. Urtean behin zerotik hiri bat eraikitzea, zeinetan milaka eta milaka pertsona joaten diren egunak pasatzera, eta gero zu ematen diozu denari, eta han sekulako rabeak egiten dira, zakit zenbaterainoko jasangarria den, ingurumenarekiko Ja, oire kuriosoa da, nik pentsatu nujo, igual, hainbeste, ez dakit, egurrezko panpin erraldoi bat eta tenplu bat erretzea, igual, ingurumenakin ez dakit asko laguntzen dezun. Baina, egila da, behaien printzipioetako bat, eta behin irakurri nun, jaialdia bukatzean denak elkartzen dira, hoi dena jasotzeko, eta garbitzeko, orduan, alde hortatikan bai laguntzen dute. CO2 emisio txikiren badago, baina egia da. Bai, hori da. Igual, CO2 impacto gehiago dauka, gazkinez ara despasatzen direnekin. Eta ez nuen esaten soilik panpin hori erretzaren gatik, baizik eta milaka eta pilaka pertsona ara joten balin badira, autoz joango dira, desertuaren erdian balin badago. Autostopen, kotxea konpartitzen duaz. Bale. Ez, milaka dira. Ez oire, justo, gero aipatu behar nun, baina, autobusak baita daude, prestatuta ja San Franciscotik ordun, garraio publikoaren erabilera sustatzen dute. Badao garraio publikoa, eta aparte, han autokarabanatan loin behar dutena, zuzenen autokarabana eramaten dute area ordun. Etxe asko ere zira sortu behar, ze asko ibilgailuan edo kanpindendetan egiten dutelo, eta horrela. Hoi da. Jarraitzen, oain sarrerez itzengo du pixka bat. Jaialdian parte hartzeko sarrera erosi behar da, nahiz dakeoan dirurik ez dan erabiltzen, baina sarrerak ez dira internet bitartez erosten dituzu, baina ez dituzu emaiez edo gaur egun emaiez SMS edo QRS edo. Hoi da, ez dituzu horrela jasotzen, baizik eta zuzenen etxera bidaltzen dizue sarrera fisiko bat. Baina teknologia murritzeko jaialdi bada, internetik gabeko espazio batean, estaldura gabe. Hori da. Basamortoren erdian dago, antze egongo da. Beraz, txartela paperan eraman bar da. Old style. Hoi da, old style. Old style. Gustatzen ari zaite baronin man. Ikusten dut, Jarritu, neko. Sarrez gehiago itzengo dugu beranduago, baina oain muituko gara, behin area iritsitakon, kontrol pila bat daude, zekao, kontrolatzen dute, sarrera denak dakazuela, adibidez, autokarabanaz jute baldin batzea beste batekin, begiratzen dute, biok bakarrikan zaudetela autokarabanan, eta bi horiek, sarrera duzuela. Eta behin sartzea lortzen duzunean, tradizio bat dago. Eta lehenengo egin behar dezu lurrean etzan, eta zikindu. Ados? Hautsetan zikindu, eta ondoren sarrean dagoen zintzarri bat hori jo behar da. Eta behin hori egindakoan, esan daiteke, jaialdian zaudela. Entzun dezuen hau izan da, jaialdiak aurtengo ediziorako indun abesti txikitxo bat, aurreko urteetako soinu eta hotxekin. Adibidez horre entzun da zintzarria, jendia etxaloka, edo festak giroan, eta hori izan da, aurten proiektuak berak sustatu duen zerbait. Egin duen zerbait.
Eta bueno, hain bai, aurtengo edizioa zitzengo deu. Aurten abuztuaren 24tik irailaren batera ospatu da. Eta 72.000 pertsonak parte hartu dute. Jaialdi honetan, aste guztian zehar. Orduan, esan daiteke, hiri bat bai benetan sortu dela, hainbeste jenderekin. Barkatu zenbat, 70.000? 72. 72.000 zer da, Barakaldoren tamaina? Ez dakit, a ber. Bueno, populazioa edo Irunena, Irun pixkat gutxiago izango da. Barakaldok 1.000 dauzka, Pixka txikiagoa behar dugu. 70.000. Igual. Irun hortxe biliko da. Ez dira Euskal Herrian hainbeste izango populazio giro hortan. Irunek 73.000. Baina Gipuzkoan adibidez ez dago beste aukerarik, Araban ere etzait bururatzen beste aukerarik, Nafarroan ere 70.000 horik. Ez da torkita, lige hiriburuak eta gero... 72.000... Wow. A ber, hemen Googleen bilaketa azkar bat eginda, 2024ko datuak dio, Irunen gutxi gora bera 72.000 direla, Eta gero jartzen du hemen, Barakaldo 1.000, Portugaletek 45.000... Getxo 75.000. Gira. Hortxe du, hori da referentzia, bai. Oso ondo. Bueno, getxoko biztanlea basamortuan elkartu zen. Gutxi gora bera paralelismo egiteko. Eta, oain bai, sarrez itzengo deuz, hemen kuriosoa da, ze zure parte hartzea geroz eta handigoa izan, geroz eta gutxiago ordaindu behar dezu. Nola? Zure parte hartzea geroz eta handiagoa izan, geroz eta opari gehiago egin, zure sarrera merkeagoa da. Bueno, naiz da, sarrera kaldare garestik dira, ze merkeena da, 550 eurokoa. Bueno, dirua da, baina aste beterako ari gara 80 eurotaz eguneko. Bai, bueno. gutxi gara bera. Bai, ez dut esaten merkea denik, baina... Bueno, bai. Una zenba balio zuen, zetaken igandekoak, 55, 60. Bai. Hor bueltan, eta Izaroren bek zenbatzan. Merkena, 550, Ja, bai. Baina, ez dakit, hiri oso bat dago zuretzatan, ez dakit, uste dut beste... Ja, bai, ez dakit inbeste iruditzen, ez dakit nola esan. Geroan ez dezula dirurik erabili behar. Hori da. Ja, hori da. Bueno, eta Garestina, 3.000 eurokoa da, sarrera Garestina. Epa. Eta hor, zera dugu eskubidea, The Burning Man horri zu emateko edo... Privilegio eskaintzen dizkizu, Akaso ez zaituztela hilko? Akaso? Ze hori ere izan da urtengoaren berezitasunetako bat. Bai, bueno, aurten hilketa bat egon da, Burning Manen. Aiba. Horregatik nion. Badin Kruglov izeneko, 37 urteko errusiar bat izan da, hila. Eta Washingtoneko estatuko Tacoman bizi zen gaur egun, eta hau zen bere lehenengo edizioa, Burning Manen. Eta, bueno, bere eriotza hilketa gisa tratatzen ari dira, eta gertaera, jaialdiaren ikur nagusian gertatu zen, Demanen, erretzean, une berean. Eta, asuntoa izan zen, aurkitu zutela, gizon hau, odol putzu batean. Eta orduan, bere lagunak eta Burning Maneko komunitateak, unkituta eta triste daude oraintxe berdan, eta doluminak mandizkete familiari, eta, Lumari Love kanpamenduko kide zan, eta orduan, kanpamendu hontan, adeitasuna, sormena, eta bestelako ideiak garatzen dira, eta orduan, horrelako ideiekin, gogoratua izango da. Eta, Krugloven aitak esan du, adierazi du, mundua bidegabe da sarritan, baina nire semea bakezalea zen, justizia nahi dut. Justizia aldarrikatzen bideo bat igo zuen Facebookera, eta gaur egun, oraintxe bertan Burning Maneko antolakuntzak bere doluminak adierazi ditu, eta polizia ikerketa sustengatzen ari da. Eta baita, Secret Witness izeneko programan parte hartzeko asmoa dute, hau da programa bat, non herritarrek lagundu dezaketen informazioa lortzen poliziarekin elkarlanean, eta informazioa ematerakoan sari bat jaso dezakezu. Pelikula bat dago, uste dut horrela izena duena, Secret Witness, gazteleraz testigo sekreto ez, testigo konfidenzial, bezala izuli izena. Baina pixkat kontzeptu horretan identifikatu gabeko
lekukotza edo ematearen giro horretan, eta bai. Eta, Burning Maneko komunitatearen sendotasuna testu inguru handia eman dio une mingarria izan da. Ze artearen eta elkartasunaren festa, arrisku eta misterioen etapa batera pasa da. Baina alare dena ez da tragedia eta tristura izan ere, urte guztietan bezala, jendeak parte hartzaile gehiengo batek bere biziko esperientzia bat bizi du, eta gaina askok igual behaien 10. aldia da etortzen diana jaialdira, eta orduan orokorrean zapore onarekin amaitu da, naizta, azken momentuko tragedia hau izan. Ederki, eneko Iturbe, mila esker, ezagutu dugu gehiago The Burning Man jaialdia, ezagutu dugu aurtengo edizioaren nolabait iluna eta itzala agur horretan, baina tira, olako egitasmo mitzat interesgarria esango dugu, gero gure entzulen artean norbait animatuko te den bertara, hori beste kontu bada, baina aizu entzulen norbaitara balin badoa datorren urtean entrevista nahi dugu, The Burning Manen esperientziaren inguruan. Eneko Iturbe, eskerrik asko. Eskerrik asko zei. Carl Coxen doinuekin egin ditugu azken minutuak, eta bere izan dugu, nolabait bide lagun, The Burning Manen, erreportaje honetan zehar. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Entzuleok, Jurgiek izadagoeneko is in the house, beraz, hementxe soinu probetan murgilduko gara. Gartxot Unzain Letonaren proposamen musikalak entzuten ditugun, bitartean ondoren boletinerako txandare izango dugu, eta tira, bueltan oraindik, hainbat gaitan murgilduko gara Jurgiek izarekin egon aurretik, baina orain Gartxot Unzain Letonaren txanda, bere doinuetatik aratago tartean. Ongi etorri entzule doinuetatik aratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Asteroetako lehen gomendioa talde aski ezaguna izango da, beraien izena Biffy Clyro edo Clyro da, eta esan eskoziar rock talde bat dela. Diskografiari erreparatuta 2002 urtean lehen diskoa kaleratu zutenetik, esango nuke 8-9 bat disko kaleratu dituztela, hit izugarriak batzuk, ez hain handiak beste batzuk, baina esango nuke oso talde emankorra dela, eta disko guztietan ematen diola edo eskaintzen diola entzuleari zerbait. Esan bezala ospean nahiko goiz iritsi zitzaiela, esango nuke, eta ni zalea naiz 2007 urteko Puzzle izeneko diskatzarra atera zutenetik, baina gaur okerez banago disko bat beranduago kaleratu zuten Black Chandelier kantua ekarri nahi izan dizuet. Izugarria da, eta, spoiler handirik gabe, esan popa, roka eta emozioa izugarrian donasten dituen taldea dela Biffy Clyro. Espero dut ezagutzen ez duzuenok sorpresa eder bat hartuko duzuela, eta ezagutzen duzuenok, berriz gozatuko duzuela Black Chandelier abesti puskau. Hementxe da. Trip, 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 trip. I shouldn't laugh, but I know I'm a failure in your eyes. I know it's daft, but I guess I know it deep inside.
it's just the two of us, only the two of us, I could die. You left my heart like an abandoned car, old and worn, I don't use it all, but I used to be free. We're gonna separate ourselves tonight. We're always running scared but holding eyes. But there's a black chandelier, it's casting shadows and lights. I'll sit in silence for the rest of my life if you'd like. Dressing our winds with industrial gloves made of wire. Feel it penetrating the skin, we begin to relax. When it's just the two of us and a cute little cup of cyanide. You left my heart like an abandoned car, old and worn, I don't use it all, but I used to be free. We're gonna separate ourselves tonight. We're always running scared but holding knives. But there's a black chandelier, it's casting shadows and lights. We're gonna separate ourselves tonight. We're always running scared but holding knives. But there's a black chandelier. You left my heart like an abandoned car, old and worn, I don't use it all, but I used to be free. We're gonna separate ourselves tonight. We're always running scared but holding knives. But there's a black chandelier, it's casting shadows and lights. We're gonna separate ourselves tonight. We're always running scared but holding knives. But there's a black chandelier. Hortzentzun dugu Biffy Clyro Eskoziarren Black Chandelier kantu puska. Aste honetako bigarren gomendioan ere denboran atzera egitea otu zait eta garai batean izugarri ezagunak izan ziren Alt J taldea ekarrena izan dizuet. Hauek Ingalaterrakoak dira eta gogoan dut An Awesome Wave diska atera zutenean mundu mailan izugarri ezagunak egin zirela. Zergatik, egia esan musika nahiko ezberdina egin zutelako, garai haietan indiak gogor jotzen zuen, eta beraiek, ez dakit, esperimentalagoa zen zerbait egin zuten, eta egia esan, lehen disko hori, maisu lan bat, iruditzen zen hiri pertsonalki, eta munduak ere halaxe hartu zuen. Kuriositate gisa esan hiru taldekideak musika eskola batean ezagutu zirela, eta bertan esperimentatzen hasi, eta abestiak ondu zituztela, eta lehen disko horretan batu. Zorionez munduratu zituzten kantuiek eta entzunari izan genituen. Gaurkoan Alt J taldearen izena esan dizuet, beraien Breeze Blocks kantua erakutsi nahi dizuet. Gustatuko zaizuelakoan, musika ezberdina izanik aukera bat emango diozuelakoan, hementxe aurkezten dizuet Alt J taldea eta euren Breeze Blocks kantu ezaguna. She may contain the urge to run away, but hold her down with soggy clothes and breeze blocks. Cetirizine, your fever, scream me again. Never kisses, or do you ever send a full stop? Do you know where the waffles go? They go along
to take your honey. Way down how we build our breakfast down and say my love, love, love. La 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 la, muscle to muscle, to toe to toe. The fear grip me, but here I go. My heart sings as I jump up. Your hand grips hand as my heart is shining Do you know where the wild things go? They go on to take your honey. Way down our sleep, build a breakfast, now let's eat my love, love, love. She bruises calls, she splutters pistol shots. Hold her down with soggy clothes and breeze blows. She's morphine, queen of my vaccine, my love, love, love. La la la, muscle to muscle and toe to toe. The spirits grip me, but here I go. My heart sings as I jump up. Your anger turned as my eyes shining She may contain the urge to run away, but hold her down with soggy clothes and breeze blocks. Germaline, disinfect the scene, my love, love, love. But please don't go, I love you so, my lovely. Please don't go, I love you so, I love you so. Please don't go, I love you so, I love you so. Please break my heart. Please don't go, I love you so, I love you so. Please don't go, I love you so, I love you so. Please break my heart. Please don't go, I leave you whole. I love you so, I love you so, I love you so. Please don't go, I leave you whole. I love you so, I love you so, I love you so, I love you so. I need you whole. I love you so, I love you so, I love you so, I love you so, I love you so. I need you whole. I love you so, I love you so, I love you so, I love you so. I need you whole. I love you so, I love you so, I love you so, I need you so, I love you so. I need you whole. I love you so, I love you so, I love you so, I love you so. I need you whole. I love you so, I love you so, I love you so. Please don't go. I need you whole. I love you so, I love you so, I love you so. Hortxe entzun dugu Alt J taldearen Breeze Blocks kantu puska. Aste honetako 3. gomendio gisa, beste hit bat eta barkatuko didazue, baina orain ere erresuma batuan jarraitzeko asmoarekin etor. Arctic Monkeys taldea izugarri ezaguna da eta duela gutxi euren diskografia errepasatzen aritu naiz. Izan ere badira talde batzuk garai batean asko entzun eta gero bat tarte batez pixkat alboratuta uzten ditugunak, ezta? Nire kasuan Arctic Monkeys talde horietako bat da, garai batean asko entzuten nuen talde bazen, hauek ere diskografia luzea dute, baina gogoan dut AM izeneko diskoa atera zutenean, izugarrizko inpaktu positiboa izan zuela nigan, soinuak, produkzioak, eta batez ere kantagintzak. Bertan daude nire ustez talde honen kanturik borobilenak, eta horietan borobilena, esango nuke, gaur aurkeztu nahi dizuetan, Do I Wanna Know kantua dela. Ziurrenik entzungo duzue, eta ezagutzen ez baduzue, nire iritzia palean zuen bizitzako aurkikuntzarik haundienetariko bat egitear zaudete. Beraz, aste honetako 3. gomendio gisa, kantu puska hau aldakak alde batera eta bestera goxo-goxo mugitzeko, Arctic Monkeys taldearen Do I Wanna Know.
color in your cheeks. Do you ever get that feel that you can't shift, the tide that sticks around like summits in your teeth? Are there some aces up your sleeve? Have you no idea that you're in deep? I dreamt about you nearly every night this week. How many secrets can you keep? 'Cause there's this tune I found that makes me think of you somehow, and I play it on repeat until I fall asleep, spilling drinks on my settee. Do I wanna know if this feeling flows both ways? Sad to see you go. Sorta hoping that you'd stay. Maybe we both know that the nights were mainly made for saying things that you can't say tomorrow day. Crawling back to you, never thought I'd calling when you're at you, 'cause I always knew. Maybe I'm too busy being lost to fall for somebody new. Now I thought it through, crawling back to you. So have you got the goods? Been wondering if your heart's still open, and if so, I wanna know what time it should. Simmer down and poker up. I'm sorry to interrupt, it's just I'm constantly on the cusp. I've tried been to kiss you. I don't know if you feel the same as I do. We could be together if you wanted to. Do I wanna know if this feeling flows both ways? Sad to see you go. We're sorta hoping that you'd stay. And we both know that the nights were mainly made for saying things that you can't say tomorrow day. Crawling back to you, never thought I'd call when you're out of you, 'cause I always do. Maybe I'm too busy being lost to fall for somebody new. Now I thought it through, crawling back to you. If this feeling flows both ways, sorta hoping that you'd stay. We both know that the nights were mainly made for saying things that you can't say tomorrow day. Do I wanna know? Too busy being lost to fall. Ever thought of calling down? Do you want me crawling back to you? Hortxe dugu Arctic Monkeys taldearen hit erraldoi hau, Do I Wanna Know. Aste honetako azken gomendio gisa, nire talde kutxunena ekarriko dizuet, kutxunenetariko esan behar da, baina uste dut kutxunena dela. Izan ere, aste honetan berri izugarriak jaso ditut nik pertsonalki, Tame Impalak bere 5. diskoa kaleratuko duelako urriaren 16an, okerez banago. Aurrerapen bat eskaini zigun Kevin Parker taldearen buru denak duela hilabete, esango nuke, End of Summer izeneko kantua, eta oraingoan Loser izeneko 2. singela erakutsi nahi izan digu. Pentsa dezaket, diskoa kaleratu baino lehen besteren bat ere kaleratuko duela, singela diot, baina singela hau benetan gustatu zait, mantentzen du Tame Impalaren ezaugarri berezi den hori, ez da, bateria analogiko bat, falsetea, estribillo itxaskorrak, bajuaren presentzia,
ez dakit, grufa eta rollo ona inork baino modu erragoan lantzen ditu Kevin Parkerrek, benetan maixu bat dela iruditzen zait soinuaren trataeran, eta Tame Impalak soinu oso berezgarria duela ere sentitzen dut, eta kantu honekin beste behin hori erakutsi digu. Benetan irrikitan nago hemendik hilabetera kaleratuko den Death Beat izeneko diskoa entzuteko, eta Tame Impala ezagutzen ez baduzue, bestaldean zaudeten entzulek, nire gomendio handi bat ere izango da beraien diskografia entzun eta gozatzeko gonbita luzatzea, esan bezala. Beraz, aste honetako azken gomendio gisa, Tame Impalaren Loser kantua. Guk hurrengo astean entzungo dugu elkar entzule, bitartean zaindu eta ondo segi. Aio! Si te quieres divertir, con el gran
un verano a Nueva York, Nueva York. Asko hitz egin dugu egun hauetan Gazako sarraskiaz, eta hitz egiten jarraituko dugu. Herri palestinarra jasaten ari den genozidioaz hitz egin dugu, erantzukizun politiko faltaz, txirrindularitza probetako protestak eta protesten inguruko eztabaida antzuak izan ditugu izpide, eta noski esan bezala jarraituko dugu horretaz hitz egiten. Baina batzuetan, hori esaten digu zientziak gainera, beharrezkoa da iluntasunetik begirada aldendu eta albiste onak kontsumitzea. Gure garuna programatzeko. Ados zaudete honekin, Pablo eta Inigo? Bai, bueno. Zientzialariak esaten dute, eh? Ja, bueno, ja. Etzo de guztiz ados. Ba, honekin igual bai. Pixka bat, kontua da, lehen esan duen bezala, jarraituko dugu guk albiste guztiak aztertzen eta zuei komunikatzen eta ez soilik Gaza bakarrik, beste munduko beste txokotan ere gertatzen diren bidegabekerietaz hitz egiten jarraituko dugu, baina egia da, eta esan dudan bezala zientziak ere hori esaten du, batzuetan deskantxo pixka bat behar dula garunak, bestela, tristura, antxetatea, depresioa, horrelakoak izaten ditugu. Orduan nik erabaki dut, ekarriko nituela ona, harrenak goxatzeko albistetxo batzuk. Orduan, hasiko naiz kontatzen, haizu, behar ditu horrelakoak baita ere. Lehenengo albistea. Brasilen, Amazoniako suteak 165 batean jetxi dira. Ara. Oso ondo, ondo, kriston kopuro da. Iaz, lehorte historiko baten ondorioz, 100 eta 1000 hektarea ikusi genituen sutan. Aurten, tokiko komunitateen zaintzaren eta euri kopuru osasuntxuen kombinazioaren ondorioz, suteek erretako oian tropikalen kopurua, 2024an baino, 165 txikiagoa izan da. Zaborte batetik bestera, jetxi da, pila bat, zuten konpurua, egia da, euriak hor zer ikusi handia izan duela, baina egin dituztela baita beste gauza asko zaintzarako. Datu hauek, MAP Biomas izeneko satelite bidezko ikuskapen programa batetik datoz. Programa hau jarri zen martxan 2019an, dena komunikabidei esker. Ze zientzialari talde batek, edabide batean eskainitako elkarrizketa baten ondorioz, munduko birikak erretzen ari dira, lerroburua asko zabaldu zen eta asko edatu zen, viralizatu egin zen. Eta horri aurre egiteko sortu zuten MAP Biomas izeneko satelite hau, eta satelite honek dio, suteak gutxitzen ari direla Brasilian, Amazonako lurraldean, eta hori beharrezkoa da, beraz, hauxe eguneko lehenengo albiste ona. Urrengoa, prest zaudete? Bai. Melodia zoriontsuak entzuteak, abestia laiak entzuteak, kotxeko zorabioak murrizten laguntzen du. Mugimenduarekin zorabiatzea oso ohikoa da, ez dakitzuei gertatzen zaitzen, niri txikitan asko gertatzen zitzaidan. Gure begiek, belarriak eta gorputzak burmuinera mezu kontrajarriak bidaltzen dituztenean gertatzen da. Horren ondorioz eduki dezakezu goragalea, buruko mina edo izerdia. Egoera hobetzeko bideak aztertzen ari da zientzialari txinatar talde bat. Eta Frontiers in Human Neuroscience izeneko aldizkarian orain txargitara dituzte, beraien azken ikerketaren emaitzak. Eta honen arabera, musika mota zehatz batek modu eraginkorragoan suspertzen lagun dezakeela erakutsi dute. Autoaren simulagailu bereziki kalibratu bat erabili dute, eta zorabioak ere egin dizkiete parte hartzaileei. Eta gero musika desberdinak jarri dizkiete suspertzen saiatzen ari ziren bitartean. Batzuei musika alaia eta leunak eta melodia zoriontsuak jarri zizkieten, eta horiek asko zerrexago suspertu ziren, zorabioa asko murriztu zen, eta orokorrean goragalea, buruko mina eta izerdiak eta desagertu egin ziren. Eta aldiz, abesti tristeak edo melankolikoak entzun zituztenek, deskurritu dute baita ere, ikertzaile txinatar hauek, ez errez egitea baina okerragoa dela. Hau da, musika tristea entzun ordez, hobe musikarik ez entzutea, ze musika tristea entzuten baduzu, zorabioaren sintomak okertu egiten dira. Beste modu atera esan da, Pablo. Inguruan horbait zorabia duta balin badago, zuketanik isiltzea hobe dugu. Bai. Nintzat gitarretarekin. Uste, bixu, eskari bat da. Baina diez, musika honekin ondo.
Carlinhos Brown. Esan behar nizun, hau da, pixka bat nostalgik, Bai, Hau bai, ez da... Carlinhos Brownen kantu honek izango ditu 7 milioi urte, baina... 86koa abia, Pablo jaio gabe zegoen. Bai. Begira Eta zapolita. zu, jaiotzen? Jaiota. 86an, jaiota negoen. 94koa, zeagia da, Hori eske da. sartzen ari zara. Igo, zara biatu ingo naiz. Gustatu zaizkizu albiste hauek? Bai, gehiago nahi ditugu. Gehiago nahi dituzu? Bai, bai. Venga, azken aldiz duela 150 urte ikusi zuten untxi espezie bat ikusi dute berriro. Ara. Bai, 4 urte baino gehiagoz, GNN izeneko zientzialari talde batek arreta handia eskaini dio 25 bilatuenen zerrendari. 25 bilatuenak honek badirudi ezagit terroristaen zerrenda bat, edo gaizkien zerrenda bat, baino ez kontserbazio misio berezi bat da. Hemen egia esan, zerrenda honetan daude, zientzialarientzat galdutako espeziak, edo ustez galduta dauden espeziak edo galtzear daudenak. Orduan, 4 urte hauetan egonda ikertzaile talde bat, 25 bilatuen hauen atzean. 4 urte hauetan, zerrendaren erakunde arduradunak, Rewild izenekoak, espezie horietako 13 aurkitu ditu. 25-etik 13. Batzuk ontxoak dira, besteak intsektuak, eta beste bat, oreinak bezalako animalia handiagoak. Beraien azken arrakasta izan da, Omiltemi kotoizko itxasdun untxia. Ora. Da, untxi bat, bere isatx txiki eta beltzagatik ezaguna dela, ala kotoizkoa da, dirudi. Untxi misteriotsu hau 1904ean ikusi zuten zientzialariek azkenekoz. Eta, pentsatzen zuten askok desagertuta zegoela, baina Mexikoko hegoaldeko Sierra Madren 5 urtez bila ibili ondoren agertu da, argazkiak egin dizkiote, eta argi dago untxitxo txiki honek gure hartan jarraitzen duela, eta etzela desagertu duela 150. Nire pixka triste jarren hau albizanek, Ui, zergatik. Pentsatu etelako 26garrenean. Osea, agon zen filtro bat, 25 animalio gertu zen, eta 26garrenak zantzen, hau ja ez. Ai, hori da. Hau utziko dugu hemen, kondenatuta. Ustez dugu, Juri. Paulori ematen dioz historia polita bat, eta berak triste bihurtzen du. Untxia supermajo, Ez daukagu denborari, bestela hartuko nuke gitarra bat oraintxe, hasiko nintzateke jotzen Pablo kantatzeko, ez da egite, non geratu da 26garrena, bizitza gogorra da patu madarikatua lena. Horrelako zara kantutuko. Eta untxien soinuak, ez? Untxiak ez, untxiak kantu dira pozik. Gauza bat, egin dugu hemen, zerrenda bat. Izango nuke, peibu, Albiste, albiste barkatu. zorion txuekin. Behar delako, batzuetan behar ditugulako horrelako deskonexioak eta horrelako albiste honak pixka bat goxatzeko, eta zuek etorri zarete ona esatera, batetik eske gure albisteak tristeak dira, bestetik eske 26garren espezia desagertuta dagoena ez dira hori bilatzen ari. Zakiru zeina daken soluzionentzako Iker Laurobak bere tristezia estereorekin. Gomende bat diona, baldin badakizue, nola jartzen nahi zen, Zertarako gomiatzen gauzue. Venga, kantu alaiago bat beharko. Bale, ez albiste gehiago dauzkat. Bai, igual... Que tristura honekin zora biatu bingo naiz, eta ez gaude auto batean, Venga, Argentinara guaz. Esa mujer. Emakume argentinar baten historio bitxia kontatu behar dugu, Juri. Bai, noski bida entzun hau, 1850 eta 1950 artean, 3 milioi terdi italiar inguru joan ziren Argentinara bizitzera. 19. mendean batez ere iparraldekoak iritsi ziren eta 20. mendean hegoaldekoak. Argentinak munduko 2. diaspora italiarrik handiena du, bai kopuruari eta baita konzentrazioari dagokienez ere. Gaur egun, Argentinako zenbait estatutan, 130% jatorri italiarra edo handiagoa duten biztanleak bizi dira. Eta hori, nabaritzen da baita kulturan eta baita abizenetan ere. Toki historiko horretatik, Flor izeneko Argentinako emakume batek erabaki zuen kontrako bidea egitea. Hau da, nik aipatu diziet, Italiatik Argentinara, ia 4 milioi pertsona joan zirela, Florrek egin du kontrako hau da honetan. Argentinatik Italiara. Eta orduan, joan zen, Campania eskualdeko Castel San Lorenzo herrira. Eta, zergatik, bere helburua zelako bere aita hasi zen
tokia ezagutzea, ez? Atzean utzi zuen paisaia ikustea eta bertako jendea ikustea, eta polita iruditzen zitzaion. Orduan, zer erabaki zuen? Bidaiari askok egiten duten bezala, Airbnb bidez etxe bat hartzea. Eta orduan aukeratu zuen etxe bat, eta ara iritsi zen, Italiako, esan bezala, Castelosan, norakoa zen izena? Castel San Lorenzora, eta etxe Airbnb-an geratu zen, eta han, bi emakume zeuden, jabeak zirenak, eta hizketan hasi ziren, eta ez zute sinistuko. Bere aita jaio zen etxea zen. Eta ez zuen nahita hartu Airbnb hori, hartu zuen, horixe zegoelako webgunean, eta bi emakume horiekin hizketan, deskurritu zuen, bere aita etxe horretan jaio zela. Esta vez duele y quizás suene cruel, pero prefiero estar solo y no con una que es infiel. Pixkate, Argentinako musikaren bila, alo loko jarri naiz, Dorian Santororekin. Uste dut beste giro musikal batzutara egin behar dugula, eta horretarako dagoeneko Jurgi Ekiza gurean izango dugu segituan, elkarrezketa akustikoetan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Paper horriaren gainean zenbait lauki behar dut erabaki. Etengabe ari gara argiaz, argirantz, argiaren inguruan, argiari buruz edo argi bila. Bizi oso bat argiaren bueltan, eta inoiz ez da nahikoa. Une honak hartzen ditugu argitzat, notizion bat, bilagun, edo bolada txar baten ondorengo lehen eguna. Argia beti iristen da, ala ez, batzuetan zailagoa delako argia topatzea. Ez baita odeirik mugitzen, ez behintzat ala beharrez. Itzala dugu askotan deskantsurako itsaso, itzaletan aritzeko, oitzeko, itotzeko eta baita bizitzeko ere. Baina hau ere ez da beti nahikoa izaten. Bietatik zerbait behar izaten dugu. Eta oraingoan bai, ala beharrez. Hobe izaten da hori azkar ulertzea. Argia da behar duguna, itzalez inguratuta. Argitzala besterik ez. Zorionez, arren. Ez delako gutxi izango, inoiz nahikoa ez bada ere. Gaur, bigarren kafeko elkarrezketa akustikoan, Jurgi Ekiza, argitzala. Egunon, Jurgi, zamuz? Egunon, ondo, zuek ere bai? Ondo. Genuen gogoa zure bisita jasotzeko eta gertatu da, argitzal honen naitzakien. Bai, aspalditik etorri bagarintzela eta beti atzeratu nuen eta azken finean aukera ona da. Ederra da, iristen momentua beti da ederra ez? Joe. Abuztuaren 29an kaleratu zenuen argitzala diskoa, zer moduzkoa izaten ari darrera? Momentukotz oso ondo, zenbakiak zera da jakitea ez, entzuteko manera aldatu da, banan bai bederen entzuten artean eta batez ere biniloa erosi didaten artean, usaian baino gehiago bederen jasoetut mezuak eta hori jendea zoriontzeko eta beraz hori plazer egiten du. Nik uste dut hori igual usaia hori ez dugula asko eta bizitzan orokorrean musikan bezala oso ongi dela erratea zerbait maite duzunean, normal maite duzunean esatea. Eta hor ere, ez dut ongi etortzen zaila da olakoak jasotzea. Ze gauza ona, lehen entrevistonen aurretik galdetu Jurgi Ekiza gartxotun zainengatik, gartxoten diskoa laizter, hurrengo aste hilabete, hortan izango da, eta atzu izan genuen gainera bere bisita, ez du kontatuko zergatik, musika girogatik hemen Tolosan ibilizelako, eta arekin hizketan egon nintzen luze, bero trenaren zaizegoela esantzian, hoi minutu zuzka treneako eta sartu eta, bueno, hemen haitu ginen hizketan, eta osnarketa bat egin zuen oso horren girotik esaten zian, ez dakit oso ondo diskoarekin zer egin, ze batzutan viniloak egingo ditut, eta
batzutan, ez dakiteka oparitu ere ez, baina norbait pres balego, entzun eta gero, bi horriko feedback bat bueltan bialtzeko, edo portura etorri nerekin eta orduete diskoari buruz hitz egiteko, niretzako hor legoke. Bai. Zen, ze hausnarketa ona iruditu zitzaidan askotan, sortzaile bezala ere behar duguna pixkat hor dagoela, ez? Entzunaldi aktibo on bat egingo badu norbaitek, asko da. Askotan dira somen prozesuak dira oso luzeak, eta diskateratzean bada askapen bat bezala, oso pozik senditzen gira ateratzea, baina gero efektu hori oso laster desagertzen da, eta beraz importanta da jenden feedbacka jasotzea. Nik horrengatik ere egin nuen pasaren astean olako dendatxo bat azparlenta hori, nahi nuelako jendea etortzea zuzenean, bederen urbil bizi den jendea etortzea zuzenean erostea diska, eta ez manatzea interneten bidez, eta hola aukera da, eta egia da, hauen artean, asko gedidatera gero idatzi gauean, esan ez, entzun du diska, eta hori, azken finan aheman zuzenago bat sortzen du, eta ez dakit, bazen hori importanta da horreita aztea musika dela norbait badea atzean, eta aheman hori zaindu behar dela ere. Justu hori, aipatu nahi nuen, gaur egun disko bat atera, eta lehenengo gauzat denak gabiltza zenbaki begira, hori da gaur egun neurtzeko modua, eta Jurgik kontrako bidea egin du. Fisikoan, gelditu jendearekin, toki bat eman diskoari, kasu honetan Azparneko koribit erakusketa gelan egon zera azte betez. Zer aurkiz dezaken jendeak hor? Gauza simplea zen, alde batetik dendatxo bat zen CD-arekin eta biniloarekin eta eta horrez gain ipini nuen ere nire aurreko diskografia edo nirea edo ulizena ere, taldenak edo erabaterarenak, pixkat parte hartu dudan disken zerrenda antzeuden ere nahi zuenaren zat. Eta horrez gain, erabaki nuen egitea erakusketa bat bertan, txikia, baina diska berri horren portada egin baitu baionako artista batek, Sara Labon izenekoa. Eta beraz proposatu nion, igual portadaren originala edo ipintzea hor ikusgai, eta momentu berean bat ezartzekotan erabaki nuen ere bere beste arteranak ere ezartzea. Eta hola, bazen parte bat erakusketa bat bezala, eta bestea simpleki dendatxo bat. Kuadroak, diskoak, eta zu zeu. Hori ez da oso ikusten. Pasatu dut eguna, aste osoan bertan, batzutan damutu naiz, eta egateko denda bat atxikitza da lan bat, gu ez girela usaiatuak, musikari bezala egota egun osoa leku berean, hori egiten dugu pixkat Durangoko azoka. Hori semaran ez azoketan edo... Baino gehiago nik taldearekin egitut beti, beraz txandaka egiten dituzu, eta hori hor pasatzea egun oso bat leku batean. Jendearekin, jenderik gabe, jendea dagoenean ere, azken finan, da beti egotea leku berean, nik ez naiz usaiatua, beti kanpoan nago eta beti mugitzen, eta oartu naiz etxan lan egiten dudanean ere, izan dadila estudioan edo beste gauzetan. Azken finan, baduzu sentsazioa egotea etxean, beti xutitzen zira, mugitzen zira, kanpora eta bueltatzen zara, eta hor, ateratzen zaren bakoitzan behar duzu etxi den da, zenta bakarra zaude hor bertan, eta hor hartzen zira zer den benetan egotea egun oso bat lokal batean, eta ez da hain lan erresa. Hala ere, zure aurreko diskografia epatu duzu, bakarlari gisa zure 3. lan luzea dau, orokorrean begiratuta 10. estudioko 10. Zuzenekoak alde batera utzita. Tamaina handiko musikari bat izanik, eta ez da ohikoena izaten hainbesteko gertutasuna. Kanpoan gauden hori, disko atzuten dugun hori, asko gustatzen zaigu ideia hori, ez? Gero, Euskal Herrian gaude, beraz, nahiz eta disko asko egin, azken finean, beti egoten da neurri batean oso jendetik urbila ez da horako separazio bat, eta osutu onelako dela hori, badugula suerte hori Euskal Ezenan, banan hori egiten dituzu 1000 diska, banan ez dakit, ez da sekulan fan mugimendua edo ez dakit zale hola moratuarena, zut ez dela beste existitzen Euskal Herrian, ez eta artist handienekin ere, uste dut, kasik denak ibiltzen dira kalean, eta ez dute horako arazorik jendearekin, ez? Beraz, ni nire neuri tipian ez dut bat ere arazorik aldontatik. Beraz, eksperientzia polita zen, gero ez pentsa ere jende batzu etorri dira piskatu gunetik, bazen hori bi kote bat etorri dena oriotik eta hori etortzera erostera diska eta hori, mesaz ziren batez ere bertako lagunak eta hori, hor ere importantea da, zenta hortzen gira igualdean gutxiago godoako hori, iparaldean bai asko diska bat ateratzen duzu, eta igual zure inguruko jendea ez da hortzen ere, zenta gehiago nola pixkat periferian gaude euskal kultuari dagokionez, eta pixkat
merkatua edo hola itzuli labeli behar bada egoaldean dago, azken finean jende asko iparaldean oartzen da egiten duzua zerbait, baina badu kasik sentsazioa ez dela haientzat, ez dela pixkat zerbait egoalderentzat egiten duzuna. Hor nahi nuen bertako jendearekin egon, eta azken finean lagunak ere azparnekoak bertak pasatu dira, diska hartu, eta azken finean ez dakit. Zen aukera ere nik beti erratu dut hori, baina da laborantzan egiten lortu dutena, bidezko merkataitzako gauzak ekologikoak eta bertakoak egitea, uste dut ez dugula aski aplikatzen kulturari, ez? Eta beti joten gira kanpora gauzen bila, bada aukera bertan egiteko, eta bada aukera harreman zuzena ere egiteko, eta beraz hori zen bizkat ideia. Diskoaren sorkuntzan irakurtzen jartzen bagara, lehen gauza deigarria agertzen da. Diskoa Azparne eta Punauian sortua izan da 2024 eta 2025 urtean, nolatan? Punauia ezagutzen dutentzat da Tahitiko uarte batean, Tahitiko uarte nagusian den herri bat. Eta bandi Tahiti ezagutu nuen 2008an Uriz Remondekin joan ginen egin genuen bira bat montatu genuen eta egin genuen Japonia, Australia eta Tahiti. Hori izan zen justu COVID baino lehen. Gu sartu ginen Tahititik eta COVID hasi zen eta lagun bat etorri zen gure eseka aeroportuan eta ginen bakarrik aeroportuan eta izan zen lako erokeri bat. Han ezagutu nuen lekua eta hango jendea eta hortik badut harreman oso berezia Tahitirekin. Saiatu nahi joaten noizbenka, urtean behin edo, eta nola pasaren urtean erabaki nuen urte hori hartzea diska hori sortzeko, pentsatu nuen zela aukera ere parte bat pasatzekoan sortzen. Ez dut uste bertako kultura edo bertako tokiak berak duela espazio berezirik diskan, banan bai bizitako esperientzia hori, Euskal Herritik kanpo egotea eta piskat zinez denbora konsakratzea bakarrik sorkuntzari horrek bai badu ikustekorik diskarekin. Eta gero han badago ere beste harreman bat naturarekin, batez ere itxasuarekin eta mendiarekin ere bai. Eta hoartu naiz diska gitaratu eta gero, azken finean horrek ere batzula lekoa anitz diskan, beraz, izan du efektu bat, ez nuke esan nahi hori kultura maobi kultura hori edo polinesiako kultura hori sartu dela asko edo oso presente dela diskan, banan bai indirektuki edo ez zuzenki badu bere efektuan. Kasuan topatutako pakeak, ez? Lasaitasun hori ez etxetik urrun beti aldatzen da pixka bat dinamika, lekuak berak uste dut naturarekin harreman horretan ere pake horren transmisio ere baduela nola bait, baina sorkuntzarako beste testu inguru batean egoteak aldatzen duela naturalki zerbait, ez? Bai, eta batzutan saiatzen gira hori egiten hementxe, problema da, lanaren etik zaila da, gero bizi gira gizarte batean beti berden mila gauza egin, beraz ez da egasa hori bakrik egitea. Eta gero hori da Euskal Herriaren gauza bikaina eta gauza kasik gogorra ere alde batetik, da bizitza soziala kasik handiegia da, ez? Eta beraz oso zera da egotea, bi egun edo egun etxan lan egiten atera gabe, eta beti zerbait dago zerbait hartzeko, zerbait jateko, eta mugitzeko, badela kontzertu bat, badela erakusketa bat, eta azken finean beti zira etxetik mugitzen. Hor, banduen zinez, izan duen aukera pixkat isolatua izateko, ez benetan isolatua, baina bai ez dakit denbora konsakratza zinez sorkuntzari, eta ez dakit stresa hori, izan gabe hemen dudan stresa, jenden nizak bezala, beti sensazio hori duguna gaurko gizartean, beti berantibiltzea ez, beti izatea zerbait amaitu gabea, eta beti, nahiz eta plazera hartu gauzak egitean, beti sensazioa ez dugula, badugu beste zerbait egiteko, ez dakitze. Hor, han banuen zinez, sensazio hori bederen, hori zela nire misioa, nire bizitzako aktivitatea, da zen diska hori geratzea eta amaitzea. Oso proiektu personala da, Willisetik Jurgikizarako transizioak bazuen personalerako joera hori, diskonetan dena egiteko ardurak ere hartu dituzu eta ez dira ardura gutxi izan, hor ere denbora gehigarri bat, ez? Uste dut lanketa instrumentu bakoitzarekin eta izan dela buruko mintxiki bat eta ez dut esperientzia interesgarria ere bai, ez? Nolako izan dari? Izan da esperientzia artistikoa lehenik, azken finean, nik nuen sortu eta erabaki nuen garai batez, eta zenbat hilabete hartu nituen horren egiteko, sortzea, etortzen ziren guzia, beraz, naiz eta sonoritate berriak esploratu, edo ritmo berri batzu, edo igual nik nire burutik ez nuela zerbait, etxoetan ez nuen zerbait egin,
dena usten nion egiten ere buruari, eta gero banekien berantago eginen duela pixkat hautaketa, edo hautatuko nukela zen mantendu eta zer ez. Hau artistikoa izan da alde batetik. Teknikoki, nahi nuen hori ere egin bakarrik egitea albezan bat gauza, nahasi eta grabatu eta bar, beraz hortarako ere formakuntzak egin dituen mugitu behin doren, edo bibidaien artean ikasteko hori hobetu egiten. Eta gero egia esan bada ere, nik erabaki hori hartu nuen ere bai erraitate bat baita ere musikarientzat gaur egun, eta batez ere uste dut Euskal Herriko musikarientzat, euskarazko musikarientzat, gero eta zelagoa dela ere diru bat eratzea diska batetik, eta beraz nire pixkan nire ideia zen ikasten badut nik neok egiten, igual ez dut hainbeste dirurik sartu beharko diska batean, eta ez dut izango ondotik stres hori nola pagatu diska hori, eta pixkat behartzen zaitu nori kontratu hori behartu azarora jotzea diska hori pagatzeko eta hori. Nenuen libre segitu izan, eta askotan askatasuna lortzeko behar da gehiago lan egin, eta hori izan zen nire erabakia, azken finan nik neuk denbora gehiago pasatzea, banan bai bederen izatea libre diska ateratzean, ez izatea olako animaliko zorrekin, eta hori, beraz hori izan zen beste arrazoin bat horren egiteko. Egon da, ez da egite, zalantza momenturik deitu beharko diot norbaiti hau graba dezan, edo hau egin dezan, edo hemen badute atasko, ez da egite, mugaz bestalde atasko kontzeptua nola esan, baina bai, hemen nola baite, ez naiz gai izaten ari zerbaitekin, horrelako momenturik topatu duzu? Nik esango ez dut egia, nire sorkuntza prozesuan eta nire bizitzan orokorrean dudak ditut egunero. Ni ez dut egun bat, nun ez dut pentsatzen musika ustea, eta beti hain ez pentsatzen hortan, naiz eta gero entsaiatu lau orduz, eta beraz bai izan ditut pila bat. Enik gustatzen zait sortzea pentsatu gabe ondorioa eta ustea gauzak ateratzen, gero momentu batean bai behar duzuela bakize atxiki diska batean zerrez, pixkat forma eman eta bar, eta hor dudak sortzen dira segituan, eta hori ongi den, hori ez den ongi, hori ondo doazen gauzak elgarrekin, eta horako galderak beti daude. Eta gero beti dudada beste norbaiti entzunaztea eta norbait sartzea bukle horretan, baina problema da ere pixkat konzeptua apurtzen dela, eta hasten bazira norbaitei galde egite baduzu zerbait, gero bere iritzia edo kontutan hartu behar duzu ez, eta beraz hor hasten zira pixkatu eguntzen zure jatorrizko idei hori dela zuk egitea, ateratzen zaizun guzia egitea, beraz egia da nahiko nire bikotea salbu, inok ez zuen entzuten ateratzen duena, eta azken finan egin zen beti gauzak sortzen, eta dudak beti izan dira egiagateko, eta nik ditut beti, eta hor bira esiko dut aste baten murian, eta beti ari naiz, igual, ez estatu behar dut, bira, beti nagolako estres batekin. Gero hori, urteekin, badakit gauza asko egintuztara, eta beti izan ez hola, beraz, orain badut pikat distentzia hori esatea, segitu bururaino, eta azken fian egingo dira gauzak. Baina nik uste jendeak konstiente izan dadin, esaten dagunean Jurgik dena egin duela diskonetan, badiru bizpairu gauza direla, baina hitzak, musika, tresna guztiak, ahots guztiak, joak ala programatuak, samplina, moldaketak, ekoizpena, grabaketa, nasketa, eta masterizazioa. Dena. Bai. Bakarlari, eta bueno, lotu nahi nuen inogak esan dakoarekin, talde batetik zatoz, egia da lehenagotik ere bazen dituela publikazioak bakarlari moduan, baina bereziki ekoizpen momentu hortan, hortaz ari zera orain, ez dakit, nik mila kezka izango netuzk, eta beti jotzen dezu azkenan ingurukoen iritzira, ekoizle baten iritzira, taldekideen iritzira, eta bakarrik zodenean zer, nola egiten zaio horri. Egia jateko ez da izki konturatzen, eta dola gutxi amaitu nuen diska, baina bai jadanik iduitzen zai beste nire bizitzako beste pase bat, ez? Baina ez nahi zubero hoitzen detaietan nola pastu zen, baina bai zen gehiago konparaketa igual hori sortzeko momentuan beran ez duztu konparaketarik egiten, ez? Zaten zira gauzak atera azten, gero bai azten zirenan zinez kantak ekoizten, kantak nahasten eta hori, hor bai referentzia batzu hartzen duzu, eta bazoaz konparatzen, zutela beste diska batzu, ikusteko piskat baduen zerbait ikusteko horiek, ez zauden agunt beste mundu batean edo beste erretate batean. Eta gero, izut ere hor ere berar dela atzerapen bat hartu, eta beti kontutan hartu entzunen duen jendeak azken finean berak ez dauka buruan duzuna. Beraz edo zen agertuko zaio zerbait eta
ez da zuk pentsatzen zuen, ez da zuk sentzitzen zuen bezala, beraz, edo zen gizaz, zerbait berri izango da parean duzun jendearentzat, beraz, ez da sobera pentsatu behar. Egia esateko, izan duen prozesu guzi horretan, prozesu horren astapenean, lagun bezala izan duen justu atera zuen Rick Rubin ekoizleak liburu hori lardoa kreatibite, sorkuntzaren artea edo. Nik ere txendokat. Eta hasi nintzen hori irakortzen, eta oso ondo etorri zaitzen, eta justuki berak dedramatizatzen du hori dena, esaten du, azken finean, zuzaude ateratzen zaizun ateratzeko, eta gero ezin duzu egin zuk zerbait jendearen gustuko izateko, azken finean egiten duzun gauza bakarra da albezain zintzo izan, atera gauzak, ondo landu, ondo zaindu, eta egin zuro berena, gero agera ezin duzuzu kontrolatu. Eta azken finean nik hortan pentsatu dut askotan, diska egitean, nintzen, orain, buraino egin behar dut, albezain ondo, soinu albezain ongi landu eta hori, eta albezain ondo antolatu diskaterako dena, eta albezain ondo antolatu bira, manan gero orain jendeak diska maitatuko duen ala etorriko den kontzertutara, ez da nire gain, azken finean da, saiatu naiz egiten albezain nuen guztia, albezain ondo, orain ea unibertsuak itzutzen. Hala ere, eta bai, noski, sorkuntza prozesu batek, nik askotan esaten dute, hor badagoela mendi errusiar moduko bat, hasieratik, abesti bat sortzen hasi eta biharamunean ja lehenengo krisia etortzen da, abesti hori atzo kristona zirudien da, gero buelta, eta ja, hasi zara ekoizten, eta abestia bukatu duzu, eta letrarekin, eta gero, gora berasko, etengabekoak, eta baina nasketa prozesua bera ere izaten da hori. Bueno, lehenengo sorkuntza, gero ekoizpena, baina nasketa, kasu honetan, jurgi zuk dena egin duzu, eta beraz, esango nuke ez dakit mendu errusiar horretan bidaia asko egin dituzula. Fase ezberdinetan izan dela, gora bera horretan murgiltzeko ze. Uste dut, Pablo, denoi gertatzen zegula, nahasketan prozesuan bertan ere, batzutan zalantzak sortzen direla eta kanpo begira da batez. Aizu, hemen gaude, nola entzuten duzu hau guztiari aurre egitea, bada erronkatxo batez. Bai, igual izango da eskizofrenia bat, ez? Azken finean, lortzen nuen bastante, hori pixkat nahasketa formakuntzan ikasi duzuna da gauzak hartu eta azken finean hortzik hasten zira, ez? Eta nixatzen nintzen albezan bat, nahiz eta nire kantak izan eta nire grabaketak izan, pixkat konsideratzea pistak norbaitek bidei bezikzan bezala eta material honekin zer egiten aldut, ez? Eta batzutan urguntzen zira zeneukan ideiatik, eta pixkat zaila da, bai urguntzea eskatzen du, nik saiatu nintzen hori egiten albezan bat. Zailtasuna da urguntzea, jakiten duzunean, momentu berean baduzula aukera berriz beti grabatzeko, eta berriz egitzeko. Hor da zailtasun handiena, da limiteak ezartzea, eta jakitea noiz balio duen berriz hastea zerbait, eta noiz obedela daukazuna lantzea gehiago dagoen bezala, eta materia bezala hartzea. Ez dut errezetarik atxeman, egiten duen. Gero nik daukadana, azken urtetan, musikan eta bizitzan erorokorrean, da konsideratzea zerbait ateratzen mazaizu, ateratu behar zela, ez? Beraz, azken finean, adibidez letren aldetik, nintzen, ez dakit gai hori nahi dudan ipini diskan, ez dakitze, eta momentu batean, pentsatzen duzu, hori idatzi badut momentu batean, kuaderno batean, da nire gandik atera behar zela, eta beraz, bide batetik edo bestetik merezi du argitaratzea, eta beraz, buraino eramaten nuen. Gero, igual, kanta batzu egiten dituzu, eta ez duzu sekulan joko zuzenean, zenta, igual, sobera urrunda orain sortu duzu momentu hori eta ez zira gehiago identifikatzen honekin. Baina bai, existitzea behar du, eta nik badakit kantu ez libratzen naizela argitaratzen direnean. Orain diska batan daude, haien bizitza egiten dute, eta kasik ez dira nirea gehiago, dira haien bizitza, kantuak dute bakoitzak badu bere bizitza, eta horrenik erabakatzen dute edo ez, kanta hauek dutzea, baina ez dira, ez dakit. Ni libratu asentitzen ez diska kanta bat ateratzean, eta horregan bezala kanta batzu oso zaharrak ziren, eta nahi nuen kantu hau ez libratu. Eta horregatik badiran beste kanta ere diskan. Gaur egun ameka kanta ezartzea diska batean, lagun batek baino gehiago, izan zidan, hori askida sortzi ipintzea, eta gero atxiki hiru, okazu EP bat ateratzeko, hori estrategiak hori, eta egon nintzen, ez da zozoa, eta egia ideia seguraski estrategikoki idei hobeago bat zegoen, nik esaten nion, nik behar dut kantu hau ez libratu. Ez dut nahi, horrenik atxiki hori ordina gailuan, eta berriz landu, bain badituzu etxean argitaratu gabeak, beti bozu tentazio hori berriz unkitzea, beti aldatzea, eta nire nuen hori, bota jendeari, eta orain ez dira gehiago nirea kantauek.
ibilbide, bakarla ibilbide zari gara etengabe, baina egia da, gero, biran hasi zera, biratxo bat egin da zu honetan, ez zinen bakarrik izan. Bai, uda hontan, ez? Uda hontan, abentura ederra basa dezu, 15 egun belaontzi batean, Ikiza eta Xak biran, nolako esperientzia izan dago? Kristona, beretan plaza handia izan da, beraz, ezagutzen dute entzat, Xak da hori Paskal Irigoyen musikaren proiektu berriaz. Urriaren 29 izango da gurean hemen elkarrizketa akustikoan Paskal, beraz. Bai, diska edera atera zuen maiatzean, beraz diska talde batekin atera zuen, grabatu zuen, eta beraz nik uste nuen Xak zera bere taldearen izena edo proiektu horrena, eta gero esan nionean, bira hori egiten badugu, ze izena ezartzen dut, nik nahi dut Xak, beraz, iztut orain bere izen artistikoa edo bera Xak beraz hori Xakekin hitz egin genuen, gerreteko nik banuen amets hori, zagitura 15 urte jo genuen Galizian Willis Romonekin, eta Baiona iritik, hango Baiona iritik horbil pasatzean, pasatzen ostia, Baiona, igual polita ezateke ego batez egita bira bat Baionatik Baionara, eta nolaz kostaldearen, igual itxasontzi batekin, ez? Eta hola egon zen bait, eta seguraski aipatu nuen, badirudia aipatu nuela behin elkarrizketa batean Euskal Irratietan, zenta pasaren urtean, Paskalekin hitz egiten genuen asko, zenta berak bere diska egiten nahi zen, eta nik nerea, eta beraz, entzuna azten genion elkarri alibidez aipatzen genuen, bai, norbati intzerazo, adibidez Paskalek entzun ziren maketak, eta beraz, hitz egiten genuen diskai buruz da hori, eta momentuetan izan zidan, ostia, dora urte entzun zintudan irratia elkarrizketa batean, eta aipatu zen proiektu hori, diakinik baituztara 2 aste libro uda honetan, eta nabo zu, sartzen girezara montatzen hor, zituen 2 aste bakarrik. Eta nik esateko, banekien jadanik diska atera den duela bustu bukaeran, eta zenbat ere ongi etortzen estrategikoki berriz ere, 2 aste hauek hartzea, banekien ateratzea prestatu behar nuela, eta lan asko izan nuela, eta zuzenekoa prestatu behar nuela. Eta esan nion, ezin dugu egin berantuago 26eko apirilan edo, eta esan ziren, egia esateko nik arira orain ere bilaka proiektuarekin, dantza proiektu bat hori, eta beraz baute agenda bat oso betea. Eta esan ziren, ez bat dugu hori egiten, ez dakit beste behin egiten alko dudan, eta esan ziren, egingo dugu. Eta beraz montatu genuela, lehen etapa izan zen itxasontzi bat topatzea, eta kapitaina bat, hori ez dela detaile bat, hori bere burasuen lagun bat animatu zen. Eta hortikan, zinen kostaldean daude hiri guziak deitzen, kontakto guziak deitzen, esateko nor zen prest montatzeko bira bat, ez? Kontzertu bat. Ez da nahi neresa izan zen, eta bustuan lagunak ere opoketan dira, eta beraz batzuek, hemen gauda, bustuan ez gauda hemen, eta ez dakitze. Eta aldiz, batek izan zuen ideiona, esatea, zergatik ez duzue proposatzen txiringito batzuei, ez da hauek irikia gaude. Eta hasi ginen batzuekin kontaktutan, eta batzu oso animatuak ziren, eta beraz horrela montatu genuen bira. Gero, erakusteko ze ondo prestatu genuen hori dena, eriak hartzen egitun kostaldean zierako. Gero, kapitainak izan zigun, bakizue aldibidez Deban edo Zarautzen ez dagoela porturik. Eta gu ginen, egia, egin pentsatu horretan, Marinelak zuek, Kriston analisia. Beraz, hasi ginen, begiratzen zer zen portu urbilen zegoen portua, eta ara joaten, eta han utzi txasontzia, mugitu autobusez, horako, edo antolatzeira gure bila etorri, eta horrengatik ere erabaki nuen egitea bira bat albezainarin, eta joan ginen 2 gitarra akustiko eta 2 hautsekin, eta oso gustura izan zen, musikalik ere oso polita. Ote du zentzuriak izutzerik gabe. Egia esan, nik, hau berri hau ikusen nuenean zuen sareetan, eta pentsatzen nuen txalupan metaforikoa zela. Osea, ez, kosta hartuko dugu eta Pontevedra araño iritsiko gara, eta gero ikusen nuen Jurgin Argazko bat, itxasondi baten, baina, izango da egun baten igual egin dutela, lo egin dute, horri bezazan, lo egin dute hotel baten, edo, orduan, joder, ez zait kriston aventura. Bai, eta egiagateko hori egin dugu, algenun bezala, beharrik genuela hori, Yves Marie hori kapitaina hori animatu dela eta itxasontziarekin. Eta horrek eman digu aukera antoatzeko azken momentuan ere, zenta oso libra zegoen tipoa, ez enpresarik, bai eman digu gogoa berriz egiteko egun batez, eta igual hobeto antolatuta, eta igual alde honetan bai hasiko ginateke benetako Baionatik iristeko Baionara, eta hori izan zen hori pixkat aria, eta gero antolatu genuen algenun bezala erantzunen arabera, eta Baionan bertan ez ginen kontzerturik atseman, beraz ez iparaldeko Baionan ez da ere Galiziakoan, beraz beste hiri bat hartu genuen, saiatu ginen nola egiten algenun bezala.
Ni flipatu dut zen, eta azken finan oso ondo funtzionatu zen, jendea bat zegoen aldi oro kontzertutan, naiz eta astarte bat Bermeon edo nahiko jendea zegoen, oso polita izan da, eta gero bira oso praktikoa da, azken finan lo egiten duzu itxasontzian bertan, portuan zaude, lortzen baduzu bakarrik hartzen ondo egiten baduzu, eta ez aldi honetan bezala, eta hasten bazia zinez jotzen bakarrik portua duten hirietan, super eresa da, eta beraz, nahi genuke berriz egin, baina ikusiko dugu noiz, eta antolatzea hori ez da erresa, eta bakoitzak baditu bere proiektuak ere, baina igual zakitu, eta zazpian, badaginu berriz egin, nik bederen plazerrik ginen duke. Egia esateko hasi nintzen ere begiratzen interneten, jasontzien presioak, hori beste amez bat da. Diskoan aurreztutakoa, jasontzia. Nik galdetu behar nion biodraminagatik, baina konturatu nahi Odei Barroso gero egozentrista atxerekin deitzen digula, uste dut Frantzian nausikalme deitzen zaiola zorabioaren kontrako pastillei. Ez dakit behar izan duzuen horrelakorik. Merkalme deitzen da. Nola? Merkalme. Googleen bilaketa egiten ari nintzen bat baino gehiago agertu zaizkit. Merkalme, hemen dago, bai. Hartu genuen, nik nire bikoteak beti hartzen du joten dela uretara, eta itxasontzi batean, eta beraz eman zidan batzu izan ez, porziak aso behar baduzu. Eta nik gaixurik ez nintzen astapenean, izan dut egun bat gaixurik zen, eta itxaso aski txusia zegoen, eta gehi aizea, euria, eta kanpoan ginen, eta pixkat hor gaixutu nintzen, eta beraz bihar jamunean hartu nuen berriz pastilla hori, ez nuelako gorik zateko bi egun segituan gaizkita hori. Eta gero berriz ez duen hartu eta berriz ez nintzen gaixurik izan, beraz ez da zerbait ora oso jende batzu dira beti gaixorik eta beste batzu sekula, benen erdian badira orako posibilitate asko, eta nik badaukat hori ondo nago, benen gaizkinago zerbait pasatzen bada menetan gogorra, edo hor osten nintzen euriagatik, eta orako, beraz, ondo da eramatea, baina ez dugu hanbeste erabili. Ados, haizu, azken minutuetan murgiltzen ari gara, esan. Galdera barokat. Eitz egin dagoen, isolatzeaz, sorkuntzako isolaketaz, eta jaio da kanturik, txalupa horretan? Txalupa bertan, ez, egin zateko. Ez, pentsatu genuen gainera, eta pentsatzen genuen gitarrekin olaterako gintula eta hori, eta azken finean, itxasontzia bizki berezia da, azken finean, nik ez dut lortzen nahi irakurtzen eta hori, eta beraz, dira, pasatzen zu 6 edo 8 ordu edo egun batean itxasontzi batean, eta iristean nahi zira, ze egin dut gaur, zaude, pixkat lagundu, atxiki hori, baina askotan dira, orduak pasatzen dira, eta beraz, eta gero portuetara iristean, kontzertuak genuen, ez dakitzen, eta azken finean ez dugu beste demorik izan libre hola egoteko jotzen, beraz ez dugu kantu berririk landu. Pentsatu nuen hau, bera garaian ikusi nuen esan, bi hauek kantu bat ingo dute txalupan. Oso galdera zurea zen, pentsatu dut zuk botako zenula. Ez, bai, baina ondo ari zara. Izan ziteken egin nezaken, baina zait buruti pasa. Bai, esan itxasoarekin gero beste galderatzu datozki, idea korapioak egiten ikasi duten, hori da, belak alde batetik bestera biratu arazterakoan, eta bai, pixkate... Hori egin dugu, eta giratu ezagin pasanen baga atxiki, eta hori egin dugu asko, eta xatu gira pixkat ikasten hori dena, eta esateko oso gustora eksperientzia guzi honekin. Ni beti gustatu izan zai beti itxasoa, eta natura orokorrean, eta hori, ateratzen zirenan portutik motorarekin biztuta, eta gero belak ireki, eta gero momentu batean itzazen zu motora, eta segitzen zu aurreratzen berdin-berdin. Sentsazio magikoa da. Ze ona. Eta kristona da. Eta izan dugu aukera, noiz benka aize nahiko gutxi geneukan, beste egun batzutan izan dugu aize bastante, eta abiadura pixkat hartzen duzunean, eta hori, sentsazioak oso ederrak dira, eta zakit, bizizira pixkat mundu paralelo batean, ni aldibidez naiz oso irratizalea eta oso berrien zale, eta entzuten ditut beti hori pixkat frantzesez dauden etengabeko irrati hauek berriak ematen eta hori. Eta hor bihaztez ez dut irratitik piztu, ez dut egunkari bat erartu, dentzen nire munduan, banekien kanpoan dena aski joten zera bat ere gazan, eta beran egia esateko pixkat aparte bezi zaintzen, eta oso etxetik gutxi urrunduz, edo kasik ez urrunduz, Euskal Herrian egonez denbora gehienetan, banuen sentsazioa izatea bideiatzen munduaren beste puntan, ez? Ginenean hor mutrikutik saturaren joaten autobus batean gitarrarekin, baduen sentsazioa goi urterekin joan nintzenean Mexikora Txilera, edo batzuia hori bideiatzen abentura hori, eta azken fian zaude etxetik oso gertu, eta hartzen zira hori, ez? Noegaten alboko urratxori ematea, ez pixkat albora ematea urratxori, eta etxean egonez ere, pixkat oiturak aldatuz eta eksperientzia berriak bizituz, bidaiatzen duzu etxean bertan. Azken minutuetan gara, baina sarraskiari ere lekua egin beharko diogu. Sarraskia.
Tira, goiuru zeizak heldu die argitzalaren letrei, hitzei, eta hoxe dira galderak. Galderak egin barko ditugu, ezta? Bai, beira bidez. Zerumu garantza bestian, aipatzen duzu batzuk solaz eta beste batzuk olatu ez, beldur gera, baina soilik bietan igeri eginez, miatzen da itsasoa ez, eta nik, abesti hau entzuten denbora guztian neukan buruan orekaren garrantzia ez, abestiak esaten duen bezala ez, bietan igeri eginez soilik ikusi daitekela itsasoa, eta orduan nire galdera da, ea zuk orokorrean bizitzan, oreka, zure egunerokotasunean, nola topatzen dezun? Orekan egotea, ez dakit, gaur egun esango nuke dela, pixkat, galdera komplikatu da. Bai, txarraskia horrelako da. Ez, oreka bizitzan atxematen da, ez dakit, nola saldu hori. Nik badakit lagundu nahuena asko azken urtetan, izan dela meditazioa, sinintzen meditazioa bastante egiten, eta horrek laguntzen hau asko emozionalki edo emozioetatik pixkat atzerapen hartzeko eta hori laguntzeko. Azken urtetan, izango nuke kirola izan bagitzatekera, kirola baino da ibiltzea, libidez hor mendira joatea, eta askotan, lan asko egiten dudanean, hasten naiz denbora horren gainean denbora hartzen ez duzu gehiago egiten ibiltzen eta hori, eta nik orain hasi konsideratzen, aldibidez mendian ibiltzeko denbora edo meditazio bat egiteko denbora edo, lan orduak bezala konsideratzen ditut orain. Azken finean, hauek ezinbestekoak dira ondo izateko ondoan eta ondo lan egiteko eta aurreratzeko, beraz, nire horreka etortzen da bide batetik, ez dut gehiago kasik zatikatzen lanaren partea eta oporaren partea, azken dena bat egiten du, eta ez dakit bat ere erantzun zure. Noski baiet. Hurrengoa, gora negarra, orain onartu behar da, baita irakatsi ere, negar egitea ona dela, mutil eta gizonentzat ere bai, oso kontzeptu interesgarri hau, maskulinotasun tradizionalak erakusten duelako behintzat ez, negarre egitea emakumeon edo nesken kontua dela eta ez mutientzat nik jakin nahiko nuke ea hau zuk beti izan duzun presente, hau da ez dagoela gaizki zuk gizona izan da negarre egitea edo orain ikasten ari zaren zerbait den. Ikasten ari naizen, ikasten ari gira beti, ikasten ari naiz, nire uste dut ala ere badu orain behar bai 10-15 urte edo hasi naizela honekin. Egiarreteko gaur egin kanta hau idatzi dut, kostatzen zait anitz negar egitea. Badakit berrezkoa dela, kostatzen zait asko eta naiz tipo hori oso ziurazki izango dira erresistentziak hasik inkonsienteak, nun gauzak oso lagi batek edo oso triste batek ez nau negarraraziko, manan gero begiratuko dut serie absurdo bat edo telebista programa bat, eta hor negarra reskitoreko zait, nire buruari onartzen baitiot edo dako zerbait. Eta horre astepenean pixkat lozatzen zira, eta gero hartzen zira, zure korputzak behar duela, eta igual behar zen momentuan ez baduzu lortu negarra egiten, behar beste baten ateratzen da, eta ez da deus pasatzen, eta ez da deus lagi. Manan bai, nustut importantea dela, edo zen emozioekin konektatzea eta onartzea eta hori bizitzea, hori egaten duen batzutan gozatzeko emozio hortaz, eta beste batzutan emozio hortaz libratzeko ere. Eta gero bai, ala ere bazen atzean aipatu duzun maskulinitate hori, eta nik uste dut, hor ez dakit igualdean nola den, bai iparaldean eta Frantses estatuan argi da eskulmuturaren igotzearekin, saretan batez ere, agertzen dira asko mugimendu maskulinista hauek boltan direla, eta gazten artean dagoela benetako fenomeno bat hortan, eta hori, aldibidez nik esaten oso ona dela kirola egitea, bilakatua ere pixkat gorputzaren kulto bat, eta hori dena agertu dela berriro oso fuerte, eta nahi nuen gogoa aipatzeko hori, eta esateko ez da gaizki ahuleziak onartzea, eta bizitzea, eta beraz hori, nahi nuen aipatu pixkat, eta lortzen duen hori urarekin, hori ura beti, itxasua beti presentea izan baita nire bizitzan, eta beraz, zen aukera bat ere itxasua eta negarra pixkat batzeko kanta batean. Eta azkenik, argitzala izena du diskoak ez, argia eta itzala sortuz, batuz sortutako hitza, ondo laburbiltzen duelako horrek diskoa ez, badodelako kontzeptuak egian kontrajarriak direnak, eta gaur galdetu nahiko nizuke, sarraskiarekin amaitzeko, gaur ea sentitzen zaren argitik gertuago edo itzaletik gertuago?
Zaila da, eta gainera, justuki, saiatu naiz, bi hitz hauek nahasiz, ez oposaketan sartza, baizik eta ez jakitea nun hasten bata, eta nun amaitzen bestea, eta pixkat hori zen ideia, justuki gustatzen zaidana konzeptu hortan dela, ez dela argia alde batetik eta itzala bestatetik, baizik eta bien artean 1000 gradu daudela ez. Eta beraz, ez dut, ez dakit, biti daudela bietan. Egia esateko uste dut nire bizitzan orokorrean gaur egun asko nahiko ondo sentitzen naizela, beraz hori behin bada galderan argia garen genuke. Gero ere horren azpian bada nozio hori azpimagatzen alduguna, baina beti konsideratzen dugu dela argia baikorra eta iluna eskorra ere, hortan ere beste zerbait da. Basa martuan bazaude, itzala da amets egiten duzun gauza, eta horrek laguntzen ditu pia bat ere, beraz. Askotan ere ona edo ez da pentsatzen dugun lekuan, beraz argitik edo itzaetik ez dakit nondik nagoen urbirena. Perfecto, trampatxo ere gaindituta. Aizu Jurgi, azken minutuak ditugu eguerdiko 12etarako eta eskatuko dizugu gaur gitarra hartuta etorri zara, kantu bat eskaintzea, eta bueno, zuk zer horrek orkestea. Ze kantu eskainiko diguzun, eta entzuleak kantu horren inguruan zerbait berezia jakitean nahi baduzu, edo besterik gabe entzun dezan, hori ere zure esku. Joko dut diska irekitzen duen kanta hori, noizbenka izenekoa, beste rollo batean, hola akustiko utxean, ez da diskoko bertsonea, ez da ere zuzenekoetan emanen dudan bertsonea, baizik eta zinez bertsone berezi bat hola irratiaren zate egiten dudana. Eta musikalki kantu aski lasaia da, eta letrak aipatu behar badira, esango nuke hori ez, nola egan, bere izedo maitasun historio bat onotik sortu zela kantaren ideia, eta gero egon zen pixkatola gordenuen alde batean, eta gero ondoko urteetan edo nire aita ere galdu nuen, eta oartu nintzen ere doluminan ere pixkat sensazio berak atxematzen zitenak, eta aipatzen dudan aluzinazio hauek ere existentziera olako norbait galtzen duzunean, izan dadila maitasun historio batean, edo benetako eriotza baten ondorioz. Eta beraz, eratu nintzen pixkat sentsazio hori aipatzen, ez? Norbait galtzen duzunean, nola ara ere, bide batetik edo bestetik nahi eta nahi ez agertzen zaizkizu nunbait edo zure buruan, edo aluzinazio batzutan, edo agertzen diren bizitzako detaietan, eta hori eratu nintzen aipatzen kanta hortan. Entzuleok, Jurgi Ekiza zuzenen ikusteko aukera izango duzu eta torren iraiaren 18 aurrera, aipatu genizuen, Bilbon izango dela. Elizondo, Azkoitia, Mutriku, Oñati, Maule, Gasteiz, Laudio, Larrun, Uga, Orexa, Badino, Segura, Larzabale, Tolosa, Lazkao, Iruña, Lizarra, Donostia, Irurtzun, Baiona, eta publikazio egintzenetik akaso, eguneratu diren bestelako datak, jarraitu saretan Jurgi Ekiza, eta bertan topatuko dituzue, haren, ibilbidean egingo dituen geldialdi, eta kontzertu horiek Jurgi mila esker gaur gurean izategatik, izango dugu aukera etorkizunen ere kafe hartzeko, eta zoaz gure set akustikora, kantu horren bila. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Jurgi Ekiza, eta noizbenka nahi duzunean. Baten artetik alau, logaltze baten korapiloan, itzarruntura auskatzean. Adats anonimo baten parian, dardara sentiarazten aldidan, aluzinazio eskorrian. Nozbenka oraindik gertatzen da, nozbenka oraindik etortzen zira, ene bisitatzera. Nozbenka oraindik gertatzen da, nozbenka oraindik etortzen zira, ene bisitatzera.
Zauria azkenean etxi da, baina norbaina geratzen da, urrezko erdio bilakada dila orain. Borroskatuan nintzen bai baina, artisaulan baten erritmoan, uste dut konpondu naizela. Kintzuki, nozbenka oraindik gertatzen da, nozbenka oraindik etortzen zira, ene bisitatzera. Nozbenka oraindik gertatzen da, nozbenka oraindik etortzen zira, ene bisitatzera. Ta nozbenka oraindik gertatzen da, nozbenka oraindik hemen zira, nozbenka oraindik maite zait.